Beste urte bat joan da, beste urte bat iritsi da. Denbora badoa etengabean, eta ezin da gelditu, nork nahi du hori ordea. Topiko bat izango da, baina topikoek funtzionatzen dute. Urtea estreinatzerakoan, urte betetzeetan, urte hurrenetan, horrelako momentuetan komeni da apur bat gelditu eta atzera begiratzea, egin duguna gogoratzeko eta hemendik aurrera etor daitekena prestatzeko. Kaixo, Juancho. Egunon. Arantzadi elkarteak 75 urte bete berri ditu. Komeni izaten da, ezta? Horrelako urte hurren eta ospakizunetan beti egiten diren galdera existentzial horiek, ez? Bakoitzaren buruari, norbere buruari egitea, ezta? Nor gara, nondik gatoz, noragoaz. Nor gara horrekin hasiko gara? Zer da Arantzadi zientzia elkartea? Arantzadi herritarrek sortutako zientzia gune bat, zientzia lantoki bat, basamortu batean, frankismo gorrian, sortu zen Arantzadi. Eta batez ere gu gaude kultura, zientzia eta gizartearen artean, erdigune horretan mugitzen gara. Hori da gure nitxo ekologikoa. Auzolana, pasioa eta profesionaltasuna. Formula magikonekin, herriak badu sarbide errez bat, gertatzen ez dana parke teknologikoetan adibidez. Hau eskura dagoen zerbait da, erakunde bat da Arantzadi beraz. Hori da, adibidez, funtzionario badala, ogasunean, baino hegaztizalea baldin bada, badu aukera hemen lan egiteko edo garatzeko bere zaletasuna. Eta maila zientifiko altu batekin. Eta denbora libre hori ematea, zientziaren alde herrigintza egitea da. Eta Arantzadi, danla bitera da, aparteko espezie bat, gure kultura eta zientzia ekosistema honetan, eta hori da mantendu nahi duguna. Menu zabaletan edo zabalegietan bezala galdutanago, ez da? Zer aukeratu ezagit, nondik hasiko gara, bisita? Nahi dezun tokitik. Zure utziko dizut aukeratzen. Ni hasiko nintzateke lehenengo solairuan. Lehenengo solairuan adibidez dauzkagu bilduma zientifikoak. Bale. Ate etxiko dute, Eider? Bai, garrantzitsua da, atea iztea. Atea iztea, zergatik? Temperatura eta ezetasuna, temperatura eta ezetasuna mantendu behar delako leku honetan. Zer dugu hemen? Zer dugu hemen? Bueno, hemen bilduma zientifikoak gordetzen dira, bai? Bilduma zientifiko ezberdinak. Badaude mikologiako bilduma zientifikoa, entomologiako bilduma zientifikoa, eta ere bai, aran herbarioa edo botanikako bilduma zientifikoa. Eta hemen adibide pare bat jarri dituzu, ez da? Hori da, bai. Zer dira?
Bi iratze ezberdinak dira, eta aukeratu ditugu oso arriskuan daudelako. Bai? Iratze hau, adibidez, irla makaronesikoetan eta asko azaltzen da, Madeiran eta horrelako irletan. Eta zerk egiten du berezi? Hemen ere aurkitu dezakegula, Nafarroan ere bai, dauden, klimaren egoeraren arabera azaltzen dela, eta gero beste hau dela iratze paleotropikala, leku oso ezeetan ateratzen dena, eta ere bai, berezia daukan. Azken baten, daukazuen informazio guzti hau, konparazio lana da, osea, konparaketak egiteko erabiltzen da. Zuk, adibidez, baldin bazaude espezie bati buruz ikerketa bat egiten, badaukazu konparaketa egiteko, beste... Eta hona etortzen dira, hau ez da gordetzeko bakarrik, baizik eta lanerako balio dizue honek, ez da? Bai, ikertzeko. Etzen dut esmatuko ikusten dut? Ja, hori da. Ole! Hemen gauden, Kaixo! Kaixo, bea! Hiru alor lantzen ditu giza zientziak, prehistoria, arkeologia, antropologia fisika, etnografia, gero biodibertsitateko zientziak, hor daude entomologia, ornitologia, herpetologia, botanika, mikologia, eta gero lurraren zientziak, espeleologia, geologia, geodesia, alor horietan mugitzen gara. Hemen badakit zer egiten duten. Txoriek pista bat eman didate. Bai, ez? Bueno, hemen ornitologia sailean gaude. Apa, kaixo! Kaixo! Eta, hemen daude Maite Olatz lanean. Oso garrantzitsua da ornitologia Arantzadirentzat. Azken baten, hori, eraztuntze bulegoa izan zen, estatu mailan da zaharrena. 59. urtean ja eraztuntzen ari ziren hemen Arantzadin. Hasi ziren, eraztunak hartzen, ez? Horrelako eraztunak. Hementxe ditugu eraztunak. Hori da. Txikiak, handiak, ertainak. Hori da. Handi xamarra, Hau norentzago da? Hau garrapakari batentzat izango da, pentsatzen dut putre bat, edo, izango da. Desentekoa da. Eta hau igual txantxangorri batentzat. Txiki-txikia. Txiki-txikia. Baina gero ja, hasi dira ere beste teknika batzuk egiten. Adibidez, GPS-ak jartzen, txoriari GPS batzuk jartzen, eta horrela monitorizatzen dute fauna, ez? Baina oraindik ere segitzen dute, baina jarraitzen dute, Eraztunek beti balio dute. Bai, kontrolatuta dago, badakigu nun eraztu indu zen, nora iritsi den, eta zenbat kilometro egin dituen, zenbat denboran, orain azken baten, kontrolatzen dute mugimendu guzti horiek. No? Orain beste galdera existentzial bat. Nondik gatoz? Nondik dator Arantzadi? Zuen historia azaltzeko eskatuko dizut. Arantzadi sortu zen zientziaren zaletasunetik. 20. mende hasieran, euskal gizarteak begiratzen dio zientziari, eta ikusten du herri bezala aurrera ateratzeko zientzia garatu behar zala. Eta hor zeuden Telesfora Arantzadi, Jose Miguel Barandiaran, hor zegoen Eusko Ikaskuntza, hor zegoen Euskaltzaindia, eta hori garatzen ari zanean, iaia loretzen ari zanean, etorri zan estatu golpea, eta berriz ere gure zientziak atzera egin zuen. Galera hartatik batzuek pensatu zuten, aurrera egin beharko dugu. Eta Aralarren elkartu ziren, 1957an, estatu osotik etorritako ikerlari batzuk, Jesus Olosegi, Tolosarra eta lehenengo idazkaria izan zen Arantzadin, eta hasi ziren gorpuzten orain Arantzadi dana. Sartuko gera naturarekin, sartuko gera espeleologiarekin, sartuko gera arkeologiarekin, prehistoriarekin, eta hor sortu zen Arantzadi zientzia elkartea, diktadurapean, baino zientziaren eremuan, eta intzindariak izan ginen. Zein izan da sekretua 75 urte betetzeko? Pasioa da bat, austeridadea, hemen beti diru gutxi izan da,
eta jakitea zientzia dela biltzen gaituena, natur zaletasuna, Euskal Herrirako badugun zaletasun hori, nolabait ere gure erantzunak gizartearen arazoen aurrean izan da zientziaren eskutik. Kaixo, Lourdes. Kaixo. Lanean, ez da? Gaur elkarrizketarik ez, gaur eider ari zaigu Arantzadi barrutik erakusten. Segi lanean. Konturatzen ari naiz, Arantzadiko jende asko. Ian gehienak ezagutzen ditudala, Teknopolisen irten direlago, ez da? Zuekin egon dira, beste leku batzuetan eta beste garai batzuetan. Zer egiten da hemen? Bueno, osteoteka azkenean da beste bilduma zientifiko bat, baina ezurren bilduma zientifikoa. Bereziki animali ezberdinen bilduma dago, ez dena ondo katalogatuta, bere siglarekin, eta dena ondo ikusi dugun bezala herbarioan bilduma bat, ez da? Ezurrena, kasu honetan. Eta gero ere bai, ja 21. mendean, eta ja 2000. urtetik aurrera, ere bai, Gerra Zibileko bitik ateratze lanetan, ateratako gorpuzkiak ere hemen gordetzen dira. Eta, bueno, adibidez hor bertan ikusten den mapa horretan, ja ikusten da, Arantzadik egin dituen hobi guztien lana, zenbat hobi daude, zenbat individuo edo hartu dira hobi bakoitzetik, eta, bueno, ikaragarria da, ez bertan egiten den lana, eta garrantzitsua. Ezurrak dira, baina pertsonak izan dagoen ezurrak, ez da? Bai, horregatik da garrantzitsua. Bai. Aitortuko dizut, hor osteotekan pertsona horien ezurrak ikusi ditudanean, zirrara sentitu dudala. Bada lan garrantzitsua egiten ari zaretena. Bai, eta gu bagenuen metodologia zientifiko hori garai bateko ezurrak aztertzeko... Animalien ezurrak. Animalienak, edo gizakien paleopatologiak, baina bazegoen gizartearen aldetik eskaera bat. Beraiek behar zuten laguntza teknikoa giza eskubeen alorrean, beraien familiarren gorpuzkinak bilatu ahal izateko, eta oso pozik gaude, metodologia zientifikoarekin gure iraganeko egia ezagutzen ari gara eta familiar guzti horiei duten eskubidei erantzuna emanez. Izan ere zuek, Arantzadiko sail asko denboran atzera begira ibiltzen zarete, baina desberdina da, ez da? Duela gutxi gertatutako historia delako. Hoize, ni Gasteizko fakultatean ikasi nuen eta gogoratzen du nola irakasle batzuentzat 20. mendeko arkeologia edo gerra zibilan tan frankismoan desagertutako gorpuen bilatzea etzala benetazko arkeologia, hori izan pixka bat politika, eta beldur horren gainetik sartu ginen hortan, eta nolabait ere hasiera batean zirarra ematen zigun, no? Zeta ari ginen pertsona baten ezurrak ateratzen eta ondoan familiarrak negarrez zeuden. Hemen ja Merino arkeologia laborategian. Laborategia, guau! Bai. Hau desberdina da. Zerbait nabari da. Hau, kaixo. Kaixo. Ja hemen gaude pixkat 21. mendean. Euken egoten da modelajeak egiten, irudeko piezak hartzen dituzte eta gero irudeko modelajeak egiten. Aha, erakutsiko dugu zer egiten duen. Horrentxe bertan, hori eskaneatu du brontzearoko aizkora bat, saseta defentsa sisteman aurkitutako edo, aztarnategi horretan aurkitutako brontzearoko aizkora bat, hor eskaneatu eta gero ordenagailuan, ikusi daiteke, ez? Hori da emaitza, ez da? Hori da, lortzen duzuena, ez da?
Hau da, 21. mendeko zientzia. Teknologia, historia aurrera hori da. aplikatua, esango dugu ez da, eta neukenen txokoan. Bai, orain oso ezaguna egin zaigun irulegiko eskuaren Eseri, montajea edo irudea. Gertutik zehaztasunarekin, mikerratako zehaztasunarekin, ez da? Mikrako zehaztasunarekin. Garrantzitsua da jakitea nondik izatu zen, baina ere bai, etorkizunera begira horrelako teknologiak erabili behar. Abantaila guztiak baliatzea. Hori da. Eskua, hitz egin beharko dugu, ez da? Eskuari buruz, irulegiko eskuari buruz. Oso mediatikoa izan da, ez? Lehen orrialde guztietan agertu zarete, ez da? Zer suposatu duzuentzat, izar mediatiko bihurtzeak? Arantzadiren 75 urte hauetan badira horrelako aztarna batzuk, Ekaingo zaldiak, Altxerriko bisontea, baina importanteagoa da zientziaren prozesu horiek, ez da? Ikerketa lerro luze horiek, jakiteko trikuharriak nola eraikitzen ziren, noiz hartzen ziren kobazuluetan paleolito garaiko marrazki horiek egitera, prozesu horiek guretzat importanteago dira. Hala ere, perspektiba zabalago bat. Hori da. Hala ere, pieza hau apartekoa da. Zeta azkenean da, idazkeraren inguruko ezinbesteko aurkikuntza bat. Hor, ja, idazkeran sentimentua sortzen dira, sonoridadea sortzen da. Grekuek edo erromatarrek badute idatzizko memoria bat. Gurea oso eskasa da. Eta edozein arkokuntza arlo honetakoa apartekoa da. Azken galdera existentziala gelditzen zaigu. Nora goaz, nora doa Arantzadi? Kezka batzuk baditugu, zeta auzolana ez da gehiegi ulertzen sortu dugun burokrazia mundu burokratiko honetan, eta beste aldetik Arantzadi lan egin behar du euskal gizartearekin, beraien erakundeekin. Kontziente dira erakundeak, instituzioak, Arantzadi bezalako erakunde baten beharraz edo paperaz, funtzioaz? Nik uste dut erakundeak gero eta gehiago ari direla ikusten Arantzadiren beharra, beraien diru laguntzak baditugu, beraiekin elkarlanean ari gara, hala ere gugera elkarte pribatu bat, eta batzutan diru publikoak horrelako erakundeentzako bideratzea oso zaila izaten da. Batzutan ikusten da diru publikoa bakarri dela organismo publikoak direnentzat. Eta hori ez bada zuzentzen, edo ez badago erabaki politiko bat gurea bezalako erakundeak desagertzen dira. Azken gatean, gizarteak beharrezkoa ikusten badu Arantzadi, gizartearen diru publikoak ere bai bideratu beharko dira Arantzadiren gana, nolabait ere eguneroko funtzionamendua bermatu ahal izateko. Ez dakite esan duzun horrekin lotura duen, baina Olentzero txintxo portatu da zuekin, txintxoak izan bazarete, noski? Beno, irulegiko eskuarekin nahiko txintxo portatu da. Opari polita izan da. Oso opari polita izan da, eta batez ere gizarte osoarentzako izugarrizko poza izan dela, eta gure euskal gizarteak behar ditu horrelako opariak eta horrelako emaitza zientifikoa. Datorren urteko gutuna idazten ez dakita hasiko zineten, baina zer eskatuko zenioke Olentzero hori datorren urterako? Edo beto esan da, aurtengo urte honetarako? Nik eskatuko nioke euskal gizarteari badugun eraikina, Zorroagako eraikina, itokinaz beteri dago, gabezia handiak ditugu, ezin gara horrela jarraitu, eta duinezko azpiegitura batzuk, eta behintzak atea irikitzeko eta eguneko funtzionamendurako diru partida batzuk bideratzea. Oso ondo, Olentzero hartu kontuan, Juantxok esan duena. Eskerrik asko. Mil esker. Eta orain,
Artikora joango gara. Jarraian ikusiko dugun erreportajean hainbat alorretako ikertzaileak paraje hartan egiten ari diren lana erakutsiko dizugu, bai, aldaketa klimatikoaz ari gara. Guk hemen egiten dugunak ondorioak ditu. Han goian etan gertatzen ari denak eragina du gure inguruan ere. Svalbard archipelagoa Norvegiako Artikoan dago, puntu bero batean. Temperaturak izugarri igotzen ari dira eta ondorioz lurra, itsasoa eta airea aldatzen ari dira. 2500 bizilagun baino gutxiago dituen arren, Longyearbyen herri turistiko bat da eta Artikoa ikertzeko leku garrantzitsua. 20. mendearen hasieran sortu zen meatzari herri gisa, eta meatze bat eta ikatzezko zentral elektriko bat ditu oraindik, Norvegiako azkena. Baina klima aldaketak hango fauna eta biztanleak arriskuan jartzen dituela ikusita, datozen urteotan energia berriztagarriak erabiltzeko prestatzen ari dira. Klima gero eta gogorragoa da ordea. Duela urte batzuk, elur jausi batek 2 pertsona hil zituen eta elurraren aurkako hesiak eraiki behar izan dituzte, izan ere 10 etxetik bat arriskuan dago. Artikoan bizi direnek lurra oinen azpian mugitzen zaiela sentitzen dute. Permafrosta urtzen ari da eta Longyearbyengo kanpoaldean kaltetutako lurzoru handiak ikus daitezke. Gainera prozesu horrek errepideak eta eraikinak arriskuan jartzen ditu eta metanoa isurtzen du, negutegi efektua sortzen duen gasetako bat. Ikustera hurbildu gaitezke. Hemen ikusten da izotza urtzen ari dela eta lurra hondoratzen ari dela. Ezin da belar horren gainean ibili. Elur horrenek ezin dute bertan bazkatu. Berotzearen ondorioz mundua nola aldatzen ari den erakusten du. Temperaturak igotzeak eta izotza urtzeak faunari eta haren habitatari eragiten diete. Espezie endemiko gehienak ezin dira behar bezain azkar egokitu egoera berrira, eta ezin dute leku hotzagoetara emigratu. Amaieran gaude, iparralderago ez dago lurrik. Hartz zuria espezie ikonikoa da, baina badira beste asko aldaketa horien arruz sufritzen ari direnak. Lurrean bakarrik ez, uraren temperatura igotzeak eta itsasoko izotza desagertzeak ozeano Artikoko elikadura kate osoan eragiten du. Ikertzaile hauek ur laginak hartzen dituzte Artikoko fiordoetan eta harrituta daude planktonaren gorabeherengatik. Ez dira ondo ezagutzen eta eragina izan dezakete itsasoko eta kostaldeko ekosistema osoan. Fitoplanktona eta bestelako organismo mikroskopikoak behatzen ditut. Elikadura katean zehar, arrainetara, itsas txakurretara, hartz zurietara eta barretara pasatzen dira, eta horrela kate osoan gora. Katearen oinarrian aldaketak baldin badaude, goian ere nabarituko dira noski. Hegaldi labur batek Nio lesundera garamatza. Ez dago beste gizako kalekurik iparralderago. Espedizio polar historikoen abiapuntu izandakoa, gaur egun hainbat herrialdetako 18 erakunde zientifiko biltzen dituen ikerketa zentroa da. AUIP bestazioan 3 pertsonak egiten dute lan. Epe luzeko neurketak egiten dituzte eta aldi baterako datozen ikertzaileei laguntzen diete. Hemen gertatzen den guztiak gure etxe aurrean dugun kliman eragingo du azkenean. Globo meteorologikoek atmosferari buruzko datuak ematen dizkigute eta Europara iritsiko diren balizko aire masen berri ematen digute. Eredu meteorologikoak hobetzeaz gain, Artikoko atmosferaren azterketa lagungarria da ulertzeko zergatik berotzen den eskualde polarra planetako beste guztiak baino 3 aldiz azkarrago. Behatoki honetako lidarrek airean dauden partikula eta aerosol tanta txikiak detektatzen dituzte. Lidarra gauez funtzionatzen ari denean, argi izpi berde bat igotzen da Nio lesundetik zerura.
literally a highlight in winter times. Benetan ikusgarria da eta oso ikerketa garrantzitsua da. Neurketa hauetako batzuek klimatologiaren erronka handienetako bat argitzen lagundu dezakete, klimaren berotzean hodeiek duten eragina. Arktikoko leku berezia da Ny-Ålesund. Teilatuan ditugun tresnak konektatzeko argindarra dagoen leku bakarretakoa da, eta hodeien barruan neurketak egiteko aukera ematen digu. Artiko garaiaren irudi garbi hau ilusio bat da hein handi batean. Toxina asko daude hemen, aire eta itsas korronteen bidez mundu guztitik iritsiak. Ikertzaile hauek Ny-Ålesundetik gertu dagoen itsas hegaztien kolonia bati kutsatzaile industrialek nola eragiten dioten aztertzen dute. Basearen perimetrotik irteten diren zientzialariek errifle bat eraman behar dute, hartz zuri bat usatu behar badute ere. Urtero hegazti horien neurketak eta odol-laginak hartuz, ikertzaileek zenbait konposaturen mailak aztertzen dituzte. Substantzia kimikoetako batzuk murriztu egin dira, hala nola DDT intsektizida, mundu osoan debekatua 2004 urtean. Baina kezka berriak daude. Kutsatzaile berriak ugaritzen ari dira. Zartaginetako perfluoratuak, suteen aurkako zenbait apar, arropa iragazgaitza. Toxina industrialek itsas hegaztien garapenari eta ugalketari eragin diezaiokete. Kutsatzaile maila handiak topatzen ditugu, baita ere orketan, itsas txakurretan eta abarretan. Artikoko elikadura kate osoari eragiten diete kutsatzaile horiek. Artikoa gure begien aurrean aldatzen ari da. Behar bada planetaren beste lekuetan gertatuko dena iragarriz, eta ez pertsonek, ez animaliek, ez dute aldaketa horietatik ihes egiteko aukerarik izango. Bukatu dugu, iragana memoria da, eta etorkizuna zientzia dio Arantzadiren urteurreneko leloak eta esan beharrik ez dago, bide horri segituko diogu guk ere. Urrutira gabe, datorren astean zientziaren eta garbitasunaren arteko harremanean sakonduko dugu. Ordura arte, agur!